Bi pauso emanez, bi urrats urrundu da 10 pauso gehiago. Ta zeru ertza iesean, iesean. Ibiltzen banaiz ere ez du sekula lortuko zertarako. Utopiak oinez ibiltzen jarraitzeko, jarraitzeko, jarraitzeko. Zerua ez da urrun gelditzen, elkarrekin zutik gaudenean. Utopiak ez dira, ametsutzea baizik ekibide iraultzaileak. Zerua ez da urrun gelditzen, elkarrekin zutik gaudenean. Utopiak ez dira, ametsutzea baizik ekibide iraultzaileak. Ametsutzea baizik ekibide iraultzaileak. Zerua ez da urrun gelditzen, elkarrekin zutik gaudenean. Utopiak ez dira, ametsutzea baizik ekibide